gaur hartzantzaren foru internazionalean parte hartu dugu, International Cheese jaialdiaren barruan ospatzen dana, eta naiz eta gazta izan protagonista, guretzako benetako protagonista, Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat hartzaia dira. Hartzantzaren lana goraipatu nahi dugu, beti ez da baldintza honenetan egiten, sakrifizio asko exigitzen du, beraientzako ere beti ez da babes hori lortzen, eta horregatik Foru Aldunditik, beraien eskuktik, beraiei lagunduz, beraien bide lagun izan da, nahi dugu hartzantzaren sektorea zaindu, indartu, lehen sektoreko produktuak sustatu, eta hori dana elkarrekin lanean lortuko dugula ziur gaude.